Zergatik ez duzu zerbait atsegina eta aldi berean produktiboa egiten? YouTubeen azkenengo hita zuk altzatu nahi duzu? Hala ba, hasi lanean eta egin zure pelikula. Hasteko, prestatu gidoi bat eta deitu zure lagunei. Idaztea ez baduzu gustoko, improvisatzea ere posible da. Ea nola geratzen den. Begiratu etxean daukasun gauzen artean atrezoa egiteko. Kamera bat lortu, ez dauka profesionala izan beharrik. Mobil edo ordenadorekoak balio du. Grabatu astean, esena desberdinen muntaia egin aukeratutako programekin. Interneten hainbat tutorial, efektu eta musika dituzu honen inguruan. Zure maizulana bukatu ostean, premier bat antolatu, eta zure lagunen oniritzia izanez gero, YouTubeen eskegi bideoa guztiok gozatzeko. Pauzu hau oso garrantzitsua da, lagunik gabe geratu nahi ez baduzu behintzat. Beraz, ez ahaztu. Bukatzeko eta diru gutxirekin emaitza handiak izan ditzakezula ikusteko, Adi Esmoz taldea sortu zuten talde britainiarrari. Power Rangers bideo barregarriarekin 3 milioi bisita lortu zuten.